kazetari gisa hitz egin dut gaur gauean. Normalean, kazetariak interesatzen dira gaurkotasuna duten gaiei, gai beroak ditzaituguna. Eta gaurkoa pentsatzen dugu iraganeko 10 urteko afera bat dela. Eta hori ospatzen dugula bakarrik. 10 urte pasa dela desagertze hori. Eta afera hori eta azken finean, hortzen dira, bete-betean sartzen dela gaur egun bizi dugun egoerarekin prozesuan. Eta azken 10 urteetan izan diren aldaketetako bat da gatazkaren konponbidea main gainean jarri dela. Garai hartan ezena da, 10 urte. Eta horrek interes berezi bat sortzen du gai horiek berriz aipatzeko. Eta batez ere desagertze hau, oraindik galdera asko direlako erantzunik gabe. Eta ni saiatuko naiz, hainbeste diren galderak eta hainbeste diren ulertzeko zailak diren gertakariak, zaitasuna da ezin direla denak aipatu, eta itoko ginateke benetan denak aipatzen baginitu. Beraz, saiatuko naiz, korapilo nagusiak aipatzen. Beraz, pentsatzot zautzen duzuela Jonatza, inbeste aipatua izan da, hori ere beste gauza da. Afera honek bere garaian interesa sortu zuen, mediatizatua izan zen. Eta beraz, Frantzia mailan ere oihartzun handia izan zuen, edabide handiek aipatu baitzuten. Baina hala ere, aurkezteko, beraz, Donostiako ezker abertzaleko militante bat zen, etako militantea, eta horren ondorioz, 20 bat urte pasa zituen Espainiako kartzeletan. Eta aterata, askatasuna bereskuratuta, Donean ere itzunera itzuli zen eta etorri zen bizitzera. Hor presoen elkartasun mugimenduan sartu zen, eta haitzen bizitzen hasi zenean eritu zen, tumore bat zuen buruan, eta horrek osasun arazoak sortu zizkion. Eta momentu horretan joan zen tren hartu zuen Tolosara joiteko, eta geroztik ez da itzuli bizirik handik. Gero jakintzen, Tolosara joan zela, etarekin itzordu bat zuelako, eta hor agertzen da, beraz, indarturik afera honen dimentsio politika. Beraz, 10 urte berantago, oraindik badira hainbat korapilo konpondu gabeak auzi honetan, eta nagusiena da Jonatza nuntzen eta zer gertatu zitzaion 11 egunez, apirilaren 2009ko apirilaren 18-tik, 30-era, momentuko ikerketak ez du argitu. Maritxuk ikerketa askoz seikiago aipatuko du. Beste puntua da joan 10 hilabete baino gehiago Okzitaniako Tolosairiko ospitale batean zegoen, baina hasiera batean bizirik, eta ondoren hilik, eta neurket zuen lotura egin bere bilaketa ikerketarekin, Baionan abiatu zen ikerketarekin. Eta ondoren beste korapiloa da, funtzionamendu arazo parrasta bat izan dela momentu ezberdinetan, historia honen momentu ezberdinetan. Eta hainbeste izan diren nun gaizkizate bat guzten duen.
Adibidez, Baionako ikerleek egin dituzten desmartxak, urratsak, ez dira izan denak oso arauen araberakoak edo logikoak. Ospitalearen eta polizien arteko transmisioa, komunikazioa ez da izan eraginkorra. Tolosako ikerleek ere komunikazio arazoak ere izan dituzte. Eta ere aurkitutako objektuen bulegoan ere beste absurditate batzuk ikusten dira. Beraz, horrek beti duda sortzen dira. Beraz, aipatu da bezala, aprilaren 18an, 2009an, Jon Antzak azken aldikotz bere bikotekidea ikusi zuen, Baionako trena hartu zuen Tolosara jateko. Eta maiatzaren 15ean, desagertuta zela ikusirik, familiak informatu zuen Baionako prokuradorea. Gara hartan, hankaianak izan. Maiatzaren 20an, ondoren, etak ofizialki iragartzen du bere kidea zela, bere militanta zela, eta itzordu bat zuela, hori ez ohikoa izaten da, horako informazioa publiko egiten. Beraz horrek erakusten du egoeraren larritasuna eta ez ohikotasuna. Eta ez zela lehen itzordura iritsi, ez da bigarren segurtasuneko bigarren itzordura iritsi. Eta 10 hilabete berantago agertzen da, beraz giro berezi batean, zeren denbora horretan guztietan regularki agertzen zen informazio bat edo gertakari bat, afera honekin notua prentsan, izan mobilizazioak, mintzaldiak, izan prentsak ateratako informazio batzuk, gero segurtatuak izango direnak edo ez, baina gai hori ala ere landua izan da, denbora horretan guztietan, horretan, inpazientzia baten seinale zen, inpazientzia bat edo kezka baten seinale. Eta aldi oro horretzen naiz gu erredakzioan ginean, entzuten ginoenan irratian pertsona bat aurkitu zutela ira erreka batean, mendian, edo itxasuan. Aldi oro lehen kezka zen, bera da, deitzen ginen segidan prokuradorea, baduzute identitatea, edo bazen urturitasuna. Eta martxoaren 11an, 2010an, beraz 10 hilabete berantago, Tolosako ospitale bateko iretxean agertu zen. Eta egoera desblokeatu zen, aski sinpleki, ospitaleko langile batek abisatu baitzuen polizia bat, manera informalean. Eta oso manera arruntean desblokeatu zen egoera. Hain zen presente afera hori oso manera arruntean desblokeatu zen. Beraz, gero jakintzen, ikerketak ondoren ekarri zituen informazio batzuk, eta gero jakintzen Jon Antza, maiatzaren 11an zendu zela, Urpan ospitalean, Tolosan, eta apirilaren 30an, 10 hilabete lehenago, aurkitu zutela karrikan, Tolosako etorkide handi batean konortea lagunik. Eta zor dira, agertu diren lehen informazio frogatu. Aurkitu zuten etorkide hori, jendez gainezka ibiltzen da egun osoan, egunez eta gauez, ostatuak badira, karrika horretan. Geltoki inguruan da, beraz, ohikoa den bezala mugimendu asko izaten da geltoki inguruan. Eta oso zaila egiten zaigu, garaio batek girenean, imaginatzea norbaitek ikusi duela iristen leku horretanak. Norbait ohartu dena, pertsona hori, iparraldetik, edo hegoaldetik, edo auto batek utzia, edo
iritsi dela leku horretara. Beraz, guk kazetari gisa ibili ginen ostatuetan galdezka, argazkiarekin. Han ikusi zutenez pertsona hori eta etzen oso emankora izan. Batzuek esaten zuten bai uste dut, baina lekukoak argazki batekin oso zaila da fidagarriak izatea. Eta beste informazio bat atera zena, momentu horretan, zen hotel batean bere izena bazela, gau batentzat edo gehiagorentzat, hiru behar da, bat. Eta agertzen zen, baina hor ere, bitxiki, likidoz horrein, diru xearekin horrein zuen gaua, nortasuna diria uste dutetzera idatzia, eta zuzendaria ikusi dugunean, hotel horretako zuzendaria ikusi dugunean, 2010 amaika horretan, amaika inguan, zuzendariak erantzun nik segurtatzen dizut badela pertsona baten izena izan dela hemen markatua, baina ezin dizut segurtatu hemen izan dela. Eta gero, ikerketan zehar, lankide batek esan du ikerketan, poliziari esan zien, berak ikusi zuen pertsona bat, gaizki zeguna, gauza bitxiak esaten zituenak beste hizkuntza batean, eta pertsona horietako bat, zeren bide-bideko guztien bat ikusi genuen, eta segidan lehen erantzunean, esaten dugu bai, baina ez daiz fisionomista, eta zen berriz erakutsiz argazkia, eta ez daiz fisionomista. Eta beraz, nola dakizu, nola inozu lotura polizien aintzidan. Esan diatelako berazela. Beraz, gauza batzuk ez direnak bat ere fidagartzeko aldekuko kasun ez fidagarria. Beraz, horrek ere, usten oino gehiago, duda endiatzen du, edo ikerketan zer egin diren gauza asko gelditzen direla verifikatzeko. Hor, harritu duen puntuetako bat da funtzionamendu arazoak, akatsak, emutsak. Eta horietako bat, guri sentido komunaren arabera harritzen gaituena. Zeren ezkira poliziak, ezkira ikerleak, baina ikusi dugu miaketa guziak egin direla Baionatik donantzak bilatzeko orduan, 2009an, egin dira Baionatik Tolosara. Trenbidearen ardatza segituz. Herri-horietan guzietan, galdetu dute, ilan ospitaletan, iritxeetan, bazenez, pertsona bat, ezaugarri bideak zituena edo izen hori zuena. Eta Tolosan beste manera batez egin dute, bulego berezitu bat, ikerketa horiek eramateko bulego berezitu bateko pertsona baten bidez, eta hor telefonoz egin duela dio, polizia horrek, baina arazoa da ospitalek dutela protokoloak eskatzen duela idatziz egiten. Eta horren aztarnarik ez da. Eta hor ere esplikazioak eskatzen dituen gertakari bat gelditu dago. Funtzionamendu arazoetan ere, bada aldrebes egiten diren hainbat urrats, eta ez dutenak albidetzen donantza ospitalean zegoela, Tolosako ospitalean zegoela, aurkitzen. Eta ospitaleak abisatzen du lehen bailen, jadanik maiatzan, abisatzen du
polizia, gero prokuradorea, dela pertsona bat identifikatu gabea, oraindik bizirik zegoenean, reanimazioan. Momentu horretan ez da transmititzen, ez da diaketarik egiten, gero momentu batez ere hasten da Baionan ikerketa eta gorpua Tolosan dago, baina informazioak ez dira gurutzatzen. Eta ospitalak behin eta berriz galdetzen du, zeren gertatzen da gorpuak anztea iletxe batean, gertatu izan da. Baina inbeste denbora eta inbeste aldiz abisatuz aski adiegarriak ditzen da. Ospitaleak behin eta berriz galdetzen du zer egin behar dugun gorpu horrekin. Eta akatsoiek evidenteak dira, segurtamen gutxi bada fenomenetan, baina funtzionamendu arazoak izan direla hori segurra da. Eta prokuradoreak ere, hankaren akizek ere, aitortzen du. Izan direla gutxune horiek. Baina ez du azalpenik ematen, eta ikerketa ez da egiten urrunago, ez du ulertzen zerbaitik ez den esplikaziorik, arduradunek ez duten haien ardura esplikatu, erantzunkizuna esplikatu behar izan. Gero ere, gauza da, hainbeste diren, akats batzuk segurenik humanoak direla. Eta zaila da, intenzionalitate bat ematea akats guziei. Beraz, hortan beritzen da atu da. Gero ere, zergaitik hainbeste susmo sortzen den afera honetan, batez ere erranuke funtzionamendu arazoetaz gain teste ingurua dela. Gatazkaren erdian da, 2009an oraindik tentsioak baziren Euskal Herrian orokorrean eta batez ere eta ere, noski, Ipar Euskal Herrian. Momentu horretan, justu hilabete batzuk lehenago atxiloketak izan ziren Ezker Abertzalean, 10 pertsona atxilotuak izan ziren. Piskat, giroa ere gogoratu behar da, uste du. Izan ziren, gero ere atentatuak edo ekintzak, baziren espekulazioaren kontrako ekintzak Ipar Euskal Herrian. Eta, zen gatazka giro bat karriketan edo bintzat Ipar Euskal Herrian. Bazen ere beste testinguru bat, zen bai Euskal Herrian eta bai Ego Euskal Herrian, pertsona batzuek, militante batzuek, zantzituzten ezoiko harreman batzuk edo hartu eman batzuk, antzabenez poliziako kide batzuekin, eta presioak jasan izan zituzten, eta horietako bat, mediatizatu izan zen ere, zen Amari Rikalena, eta bera ikusten, pertsona batzuk urbildu ziren bere gana, eta eskatu zuten, segitzea, autoraren bat zuten, espainolezak ziren batzuk bintzak, eta eman zuten egintzila batera, presioak jasan zituen, eta hortan gelditu zen, baina gero Bizkaian ere besteleko batzuetan izan ziren beste kasu batzuk. Eta giro hori, ustez, minutu bat da ez da pozizionen polarizazioa, txatzen dut ziren. Posizioak polarizatu dira momentu batez, aferan zer, historio horretan zer. Eta adibidez, horren seinale ere, tentsio horren seinale da guk behin abisatu genuen, ez abisatu, baina baretu genion prokuradoreari Bizkaian gertatu zen afera batekin lotura egiten zuenez, Donantzaren desagertzea eta beste afera hori, eta ez zuen hitzekien izan zela egualdean gertakari hori,
eta segidan redakzioa deitu zuen polizia batek, nahi du prokuradoreak segidan abisatu zuela ikerlari bat, eta eskatu zuela informazio batzuk jasotzea. Deitu gintuzten gu redakzioa jakiteko zer bagenekien hori buruz. Beraz, bazen, giro berezi hori. Ez egonkortasun hori. Beste, beraz, aipatu nahi nuen ere polarizazio hori edo. Segidan, bakoitz politikariek hartu dutela, posizionatu dira alde batean edo bestean. Segidan, ukan dugu baten bertsioa eta besten bertsioa eta hor ikusten dugu Perez Rubalcabak afera atera bezain ester, hasi da narrazio bat egiten, historio bat onatzen. Noski zituen seguraski guk baino gaur egun ditugun informazio gehiago, Jonatza diruarekin joan zela, eta diruarekin joan zela, eta haien arteko afera bat zela, erakundeko kideen arteko afera bat. Eta ikusten dugu, Michel Alonmarik ere, bertsio hori berriz hartu zuela. Eta bertsio hori hartzen dutenak ere Tolosako prokuradorea. Eta miskanaka gaur egun oraindik, Anakaian azkizek, elkarrezketetu dugunean, hipotesia gisa, aipatzen duen, zerbait ez du esaten diruarekin bat duela, baina esaten du, etakoek bazekiten ze gertatzen zitzaion, berekin izango ziren, eta ondorioz, pentsa daiteke, eta hori jakinik, gaizki zegoela, eta abisatu duela, komunikatuaren bidez, publikoa induela, gertakaria, familia abisatu, eta zakit zuzen, ziren ez du argiki adierazten, baina hori ere adierazten. Eta bestaldean, maiatzaren 20ko oharrean, erakundeak beste kontakizun bat proposatzen du, eta da, frantses eta espainol gobernuak desagertze honetan implikatuak. Beraz, hortan bertsioen talka bat sortzen. Beste elementu batzuk egia jakiteko zaitasunak sortzen dituena, eta agertzen direla informazio batzuk hain mediatizatua den gai batean, afera batean, eta ez direnak baita ezpada pista aukerrera ematen gaituztenak, eta zakigu ze intentziorekin edo zinez gibelean gaur egun ezakigu oraindik zer fundamentu zuten informazio horiek. Eta haietako bat da Jonatza beraz lurperatua izan zela, interrogatorio bortitz baten ondotik, eta bestea grabaketa administratibo batzuk izan zirela. Beraz, hortan gaitu da, publikatu izan da, baina ez dugu lortu jakiten zinez zerbait dela. Grabaketa administratibo horiek seguraski dokumentu giresgarri batzuk izan behar dira, baina ez da eguruna guztuen. Bukatzeko nire partea, errango nuke gaur egun oraindik, nuski, hipotesia guztiak irekiak dira, eta ez dugu ez da batentzat, froga sendorik. Ez dugu esatenan, hau honek badu froga bat sinesgarria, eta horrek egiten du bilatzen segitzeko beharra dagoela, eta
pentsa daiteke, ba, 10 urte berantago, lekuko arruntek ez dutela asko kontatzen dago, ze ikusi dugu memoria aski bihurria izaten dela. Baina, agian, afera horretan ardura bat izan dutenek edo arduretan ziren batzuek afera hori hurbiletik segitu dutenek, hitz egiten alko luketela bera. Hori zerren da, aukera da. Baina, segur dena da ikerketak ez duela momentuko afera hau argitu. Ez dakigula zehazki apirilaren 18-tik 29-ra Jonantzari zer gertatu zaion. Eta bestalde, justiziak ez duela asebete familiaren ez dituela asebete familiaren galderak. Eta ez da errekonozimendurik egindako izanako akatzen zat.